Arratsaldeon esan dezagun, ta ez inoren kaltean. Batzuk zaudete hemen barruan, besteak daude atean. Bertsolaritza tarroka gaurre, hortxe dabiltza batean. Gaur ere hemen kantatzen dugu, instrumentuen tartean. Roka bertsoa tarreman hori, nahiko genuke guk eutxi, ta horregatik horrelakoei ezin bapasatzen utzi. Nola gaztei gure jokinek noiz baiziun erakutsi, gaurkon kantari jarri deguta, hori behintzat ez da gutxi. Egia da bai, bertso kontuak, aspaldi utzita nago. Garai batean kantatzen nuen, orain baino errezago. Baina oraindik neure barruan, nunbait zeo zer badago. Gaztetxe hontan kantatzen nunik, zu jaio baino lehenago. Ni baino leno hemen zenbiltzan, hori bainuen espero. Baina alare importantzia hartu dugunan ezkero. Ordun gaztetxea hartzen zenuen, beste batzuekin bero. Guk ere hemen jarraitzen dugu, zu erretirauta gero. Albertok dio, rock ta bertsoa, ez zirela lagunak lehen. Denborarekin moldatu dira, ta horrak gaur nola dauden. Gu ere hemen gaztetxe aldean, aritu ginen bai hemen. Dantzan ez gendun ikasi baino, ederki moldatzen ginen. Kantatu zenun eta ordutik pasada 11 tarte. Hemen lanean igaro zenun, ilaba 21 urte. Esketa eske ari zerata, ez da izango hainbeste. Azaroan da urte mugata, gurekin itzuli zaite. Gure garaian izan genuen parte hartzeko zoria. Aspaldin ere gaztetasuna dago nahiko eroria. Baina badaukat lehengo garaiaz oroitzeko umoria.
askotan inorro hartu gabe, egiten da historia. Bertsoa eta roka batzeko, nola bazegon aukera, gure Albertok kontatu digu, hori gutxi gora bera. Georrokeroak ona datozti, kontzertua ematera, bertso jopen bat egingo aldegu, pekotzakokin batera. Horra gazteak zaharraren kontra planteatzen dun bengantza, honek nahi luke gaurkuan egin berriaren alabantza, baina ez didazu neri hartuko zurrop joperoan antza, ni kantatuko ditut bertsuak ta zuk egintzazu dantza. Proposamena egin ondoren, egin didazu errita, ideia ona litzake jokin, ondo pentsatzen jarrita, egin behar dugu pekotzakokin, zortzirak aldera zita, dotore asko egongo zinen, bisera beltz bat jantzita. Nik bisera jazten dut mendira joatian, dotore ibiltzen zera orexa partian, pakian bizitena utzizak pakian, igual egingo dezu urrengo urtian, rapeatzen hasteko badezu garaian, hori zendukezuk gaur zue gustoko gaia, biok oraintxe ere behar dugu saia, beti nere kontura parra egin naia, nere etxean xarra esaten didate, ta hori esan ezkero zuretzako kalte, alare neri ez dit importarik bate, jubilazioa ere ez tezu aparte, 60 bueltan zabiltza ta jokin, zenbat urte ditudan nahiko luke jakin, 52 urte kalkuloekin, zuke nahiko landezu dauzkatzunekin, bakoitzak bere kargak eraman ditzala, zure erdiak dauzkata ibala, ibala, uste dut gure oraindik ondo gabiltzala, nere onduan zaude nahikoa argala, nik ere hobenuke zu bezala zaindu, honek pisuan orain gora asko egin du, eta egin behar dut aurrera mantendu, zure lana
neri ezagindu. Urte erdiak ditu pisua bikoitza. Eta argalduko naiz emateizut hitza. Nahiko lanekin dabil gutako bakoitza. Oraindik luzea dut nik jokin bizitza. Zuri ordea ez dakit zer pasako zaizun. Gaizki oten abilen zuk aldezu entzun. Zure galdera horri nik ezin erantzun. Ia sartutakuan laguntzen didazun. Rokeroak otaude eta ez aparte. Eta eurak asteko ez nahian tarte. Enbazu egiteko gogoik ez dut bate. Ordun bukau dezagun ta hurrengo